da, ez da hizkuntzalaria, baina euskaran obsesioa dela eta euskara irakasteko bideoak sortzen hasi izan, eta, ongi etorri. Eskerrik asko, Ani. 2016an argitaratu zen lehenengo bideoa. Zerk eraman zintuen horretara eta zergatik jarri zen duen euskaraz jatorra izena? Bale, 2016 baino egin dago, nire obsesioetariko bat euskaran inguruko proiektuak egitea zen, eta YouTube asko kontsumitzen nagoen. Osa, egunero ikusten zen bideoak, nik uste dute kristen tresna dela, gaur egun kontsumitzen dut, eta Twitch ere gaur egunen, kanal batzut jarraitzatez. Eta guztien eban kristen tresna zala euskara edatzeko. Eta esan eban, beste batzuri txauten egon beharrean, zergatik ez nien sortu. Ez dakit, nik uste dute egon beharrean instituzio hori txaroten, edo bestelako proiektu hori txauten egon beharrean, zergatik ez, do it yourself, eta hori. Ondo, entzun dugu inork ezagoela ezer jakin zure ekimenari inguruan. Zer gauta? Zer gauta, nik uste proiektu askotan, hau elkarrizketaren ematen esan da, proiektu askotan igual azte zara oso emozionatuta, igual hasieran kriston zubideo gazauz, komentatzen duzu etxean, lagunikaz, eta ez dakit, komentatzerakoan, igual askotan komentatzea gazean nahikoa da. Proiektu egia pentsatzen duzu eginda dagoela, eta zena, proiektu hau egingo dut patxadaz, inori ezer esan barik, ondo urtean badan ondo, ez badan urtean hortxe, baina, arpidunak gero eta gehiago izan ziren, momentu baten etxean komentatu behar esan eban. Ondo urten zegoen, hori bai, ez da zalantzarik. Bideo asko jarri dozuz, lehenengoa izan zen Euskaraz 50 esaldi, gero 100 esaldi poteoan urteteko, 5 palabras 100% postureo, holako, Euskara para futbolistas, tal, eta bestiak, elkarrizketak, albisteak erabiltzen dozuz Euskara irakasteko. Batez be, humorez, ni pentsetan dut, eta era originalean. Nondik hartzen dozuz ideiak? Eguneroko, ez tekot gioi bat, hau da, ondala 5 urte hasi nintzenien, eneban pentsa, urrengo ez tegizema deboratan, egingo doaz, ez nahiko kaotiko izan zen, igual, festival honen antzeren, ez da, nahiko kaotiko, da esan behitu, egunerokoan zuertetan jatezen ideiak, eta joango dire, askotan autobusen joaten nintzen, da, ez dakit, ikusten eban notizi bet, ez dakit, futbolan inguruen, edo taberna batera urbiltzen nintzen, da ez doztien ulertzen kafesni bat mesedez, eta esan eban, Twitterera joan, da nire ostitxarra erakutsi beharrean, da segatik ez, erakutsi ingo dute zer dan kafesni bat eskatzea euskeraz, da azkenean, ikusten duzu, eragina, milaka batzuk hori entzuten dugu, ikusten dabe, da segaitik ez, batematek ulertu baden zer dan kafesni bat, horti bat hor. Eta nabaritu dozuzuk horren erantzuna? Erantzutea ostia, niri balio izan deust. Betu, hasiko nahiko paketean nintzen YouTube-egaz, eta sartzen nintzen YouTube estudioan, eta lehenengo hiletan eneban jasotzen nire mesurik. Eta esaten, jentek ikusten du, baina ez dago mesurik. Orduan, momentu baten itxinean hile batzuk, eta da hortxe itxinean. Eta bueltan nintzenean, esan eban, la leche, amen, pentsaban, mesu eskutuak, mensajes eskondido, la leche. Onartu din arduaz da, eundaka, da, hasi nintzen irakurten da, esan eban, hemen badago erantzuna, eta gero, emailak idazten doztiez, mesu pilo bat, komentario pilo bat idazten abez, eskertzen, ez bakarrik Euskal Herri, baizik eta diasporan bebai, eta, dauz bebai abizenan inguruko bideoak, eta jente asko konturatzen da Euskal jatorriko familia dekola, eta komentabitzen du, orden, jentek erantzuten du. Orden, esan duen espero, holako erantzunik edo... Zer espero esan duen zukasik eran? Ese bez, barruko grin hori, barruko hori ataratie, eta ja horregaz nahikoa zan. Baina, gero eragin... nik uste dut askotan edo 2016 urtean gauz behar baitzen. Gaur egun uste dut desberdin edala, YouTube eta Twitchen ikuspuntora. 2016 urtean, guk, nire inguruen eta YouTube 2000 amarkadan lehenengo amarkadan erabiltzen genuen, ezta? Eta igota genuen zen bestelako bideoak eta lan.
Baina uste dut, 2015-16an ondino Euskal Herrian eskinela jabetzen larrei zelako potentzialidad daukan. Eta eskinen jabetzen nire ustez, bigarren bilatzailerik potentena Googleen ostean YouTube esala. Eta uste dut gaur egun baiotzen, gaur egun esain beste YouTube, baina Twitchen badagoela komunitatea, eta bueno, pues hori, uste neban hor egon da sala. Zara plaza bat, Euskara egon da sala. Baliabide potentia da, ez da. Gaur egun, hor, kanal horretaz gain, badeko zu webgune bat eta podcast bat, ez? Horrek guztiak denbora hartzen dugu, ez? Zelan gestionatzen duzu bideoak sortzeko orduan edo podcastean euskara irakasteko saio horrek sortzeko orduan, zelan antolatzen duzu? Bale, oine etxean familia zidanez, apurtxu gabe hau, txarto. Orduen, bueno, hori, nahiko txarto. Baina bere sasoian, beti hartzen eban tartetxu bat, gabaz, edo, ordutxu bat, gidoia pentsatu, idatzi, batez be idatzi, nik ez dugu kapaziderik berbaitzeko kamera baten aurrean edo mikrofono baten aurrean, ez da? Dana idatzi, gidoia idatzi, eta gero podcastarena sortu zen pandemia garaian. 2008an sortu zen. Podcast asko kontsumitzen dudaz, oin dela urte pilo batetik, eta esan eban, oin igual era antolatu hau batean, bai egin aldot, ikastarotxo bat, hasi berrientzako, euskararen inguruen, ez da? Eta hori bai guren eban, era antolatuan egin. Horretarako, aprobetxatu neban Eusko Jaurlaritzaren 3 plataforma, Creative Commonsen dagoena, eta zenean, hori berrera bilal badan, neure audioape berrera biltzeko moduen dauz, eta, egi esan, azken 5 hilabetetan edo, ez dut igon audio bat bez, lentasune dauz, ganera beharrean aldaketa batzuk eukido daz, baina, bueltauko naz, bai, laster. Orduan, oin arte eukidozu errutinatxuet, baina oin ja, zelan hartuko dozu, ez? Bueltauko naz, aurre ikusi dozu? Bai, a ber, azken bideoa ez da egiten dela hiletapiku graban eban, Osea, ez da usteot lan aldaketa dalata, neure burua kokatu inberne ban, ikusi bino dan lana, familia zelan kokatzen eban, hori ondo gitxi gora bera oin usteot badekotela, eta urte barriagaz barriro bueltako naz, bai. Eta, komentatu dozu pandemian hasi zinela podcast hori sortzen, horrek orduan euki dau eragina, zuk hasiera baten hasi zinen lan horrek evoluzionatu deu edo zelan bait? Bai, a ber, ikusten mazu zen metrikak podcasten inguruen, estatu batuetako ikusten mazu zuen, momentu honetan irratia baino gehiago kontsumitzen da. Podcasten orduetan gehiago kontsumitzen dire, hori onabe helduko da. Orduan, Euskal Herrian nik ustot podcastaren urtea hausia dela, 2021 edo igual 2022 izango dela. Eta etorkizunean nik aurreratzen dut podcast gehiago gongo direla entzuleak baino, eta hori ez da txarra, ez da zertan txarra izan behar, da hori helduko da. Orduan, podcast honek emoten dozten aukeria da, era antolatu batean saioak egiteko. Hombre, esan dozu hori, entzule gehiago egongo direla podcastak baino, ez? Aspalditik existitzen dira eta Euskal Herrien, hau izango da urtea edo urrengoa, zeure barbatan, esan zendun Euskal Herrian beti ibiltzen garela berandu, holako gauzetan, ez? Baina, heltzen danean gogoz hartzen dotzegula eta horroa dauela lana. Gaur egunik ez dakit, zelangoa dan podcasten inguruko ezagutza orokorrean, badu jente asko, zure modukoa, kontsumitzen dauena podcastina, eta beste asko ez dakiena zer dan, bez. Ez? Orduan, zuk ze referente edo zer segitzen dozu hor podcast inguruen? Bale, uste kokatzeko, eta podcastak esaten dugunean, perba erdi barri bat da, baina atzera botaten badugun 2000. Hamarkadaren lehenengo hamarkadan egon ziren irrati libre batzuk, euren MP3a igotzen ebena euren zerbitzarira. Hori zer podcasta da? Nik uste baietz, podcasta san. Lehen berbarik ez eguen eukin, da hori. Hori da. Orduan, hor ja egoan podcastan mundua. Gero nik uste 2000
15-16 urtetik estatu batuetan potente joan, eta ona heldu dela usteot, 21 izan da. Euskal Herri mailan, nik uste Oier Arantzabal ibili dela eta Maite Goñior zuzeu podcastegaz, eta niretzako referentziala dire. Momentu honetan EITB podcast proiektu edau, eta bebai oso referentziala. Eta gero kontsumitzen dut Estatu Espainiarrekoa, bueno, esan aldotez izen batzuk, batez be segitzen dut Jordi Jatzer, da ekonomian aditua, eta bueno, zientzia arloan be oso aditua da. Eta Estatu Batuetan lehenengoa esango dugu Joe Rogan dela. Betu, zifra bat emoteko, Joe Rogan ikusi aldozu YouTubeen bai, badeko YouTubeen podcasta eta bestela Spotifyek fitxatu eban, pasan urte. Eskaintza emonotzien fitxatzearen. Orduan, pentsatu behar dugu zifra horretara eska helduko, ez da, gitxi hori bez Euskal Herrian, baina horretan badabizien Estatu Batuarrak harino erando gona helduko da bai. Bai, badau mugimendua eta berez badau podcastak.eus hor biltzen direla, ez? Euskaraz dauzen gauza berriak. Eta purbet euskarari helduta, ez dakit, esan dozulen material gitxi dauela euskaraz, da horregatik hasi zinela, ez? Beran garaian bideoak grabatzen eta bar. Zein uste dozu dela gaur egun euskaran egoera, zentzu horretan? Galdera potentea dori. Kalean edo digitalean? Danak, bale. Bueno, kalean, ez dakit, ze uste dozu ezuek. Segun, herriaren arabera eta hori, ez da. Momentu honetan ezagutza zabaltzen ari da bintzate 3 probintzietan, Nafarroan alaola eta da gazteen artean iparraldean ikusteko, ez da. Gero uste dut interesgarria dela azken hilabetetan Twitch munduan, YouTubeen esan alortu, Twitch munduan badago plataforma bat, 3000 Twitch deitzen dena, eta plataforma hori badabil komunitate bat sortzen, eta oso argiak izan dira, oso inteligentak izan dira. Badabiz egunero sartu da zara euren Twitterrean, eta ikusiko dozuz, badauzela 2, 3, 4 euskal Twitchlari, horretan, zuzenekoak egiten, eta bideo-jokotara jolasten, edo elkarrezketak egiten, eta ez dakit, zenbat ordu pasatzen dugu pantalla aurrean? Bai. Batzu bai. Orduan, badago ekimen bat, ez da, pantallak euskaraz, eta ez dakit, hain denbora gutxi pasatzen dugu lagunekaz, edo behintzat fisikoan, eta uste dut hau geratzeko dauela, gure ni irakasleanaz, ez da, ikusten badago gure ikasleak zertan dabiz, pantallakaz, eta pantalla horiek 6 hizkuntzatan kontsumitzen dabiz. Gehiena erdaratan. Orduan, behintzat, Twitchean badago horre komunitate bat, eta horre gauzak zainduen behar dugu. Uste dute gauza desentak, nahiko txukunak egiten dabizela. Orduan, egoera, hori. Eta ikusten dozu alderik, oin komentatu dozu zu irakaslea zarela, alderik ikusten dozu zure ikasleen adineko jentean artean, eta igual, heldu hauan artean ze harreman dauen, pantaiakaz edo mundu digitalagaz. Bueno, pantaiak nik uste danok kontsumitzen dugu zela. Orduan, metroan etorri naz, da igual Candy Crush dau 60 urteko pertsona bat jolasten, ez da? Da, esango deu, igual bideo-jokotara ez dauela jolasten, barkatu baina Candy Crush bideo-joko bada. Orduan, danok gauz hartunde horretan, danok gauz hartunde. Beste bada, bakoitzak ze plataforma erabiltzen duen, ze tresna erabiltzen duen, nire ikasleari galdetzen bautzasun Facebook, esango dugu, sarrunoan gauza badala, eta, igual TikToken dauz, ez da, orduan, gauzak aldatzen dauz, bakoitzak erabiltzen dugu bere tresna, lasai egoteko, igual momentu honetan euren aita edo ama TikToken ikusten baden lotzatuta dago dira, badaki euren txokotxue, baina danok gauz hartunde, ez dakiz, zurrumilo honetan, ez da? Horretan unibertsuan azkenean, badauleku edan ontzat. Eta apurbet bueltatute lehen komentatu zuten, euskaran inguruen eta egun baten, entzun dut, non, euskaraldiaren inguruan egin zen duen bideotxuet, eta kalifikatzen zen duen galtzailen dinamika moduen. Zer dala eta planteamentu hori, ez? Ez que nik uste dute, ni txapatxoa asnoa.
baina uste dut, txapakekin joatea nahiko rollo dala. Planteamentu berezi edala, ez? Zu parte hartzaile izan zinela, da Bai. alanda, ez? Da, ni gomendatzen dut, hor topera, Euskaraldiagaz topera, baina, globalki hartzen badozun, txapa bategaz goaz. Hori, nun ikusi da, bakigu nun ikusi izan. Esan nahi dut, nahiko tristea da, joan behar izatea zure herrian, esaten, nik hizkuntza hau hitz egiten dut. Oindala 150 urte, amengo, guazen Bizkaire, 181 euskalduna zan, da gehienak monolinguak. Pasatu dira 150 eta txapatxoagaz joan bigara. Igual galtzailearen dinamika da, ez dakit. Provokatzeko esaten dute. Ja, bai, imaginaten dut. Baina, orduen ikusten dozu, egoera hori, galtzaileen dinamikatxu badala, bai, bultzadaren bat egin beharko geunke, horren inguruen, bai mundu digitalean eta bai mundu analogikoan. Bai, a ber, nik uste kritikak egin behar dira eta negatibidadean sartu barik. Negatibidak egiten dutzune da geratu eta esan duzu, ez te merezidu, prefiero hablar en castellano porque me entiende todo el mundo, eta zer, bai, ez dakit, aurrera egin behar da, eta etorkizuneko hizkuntza bat moduen ikusi, eta bai herriseak, eta goikoa ebe bai, eta alderdi politikoak, eta hor, ez dakit, uste dut, herri txikia garela. Horrek emoten dozkune da be bai, emon behar geuzken, azkar mugitzeko aukera. Hau da, mugimendu inteligenteak egiteko eta gauzak azkar egiteko. Bueno, ez dakit nire zalantza da horretan bagabizen. Hori dago nintzun, ze planteatuko zeunke zeuk, ez? Zelango bultzada mongo geunke holan egunerokotik edo instituzioetatik edo mundu digitaletik edo dana dalakotik. Ez dakit. Ez dakit, eta, bueno, ez dakit, horretarako dauz politikoak, nik egiten dut nire arlotxue. Eta egongo banitz beste leku baten, bai egongo neban beste arlotxu baten. Baina, bueno, hor jente asko, nomina asko daue bai, ez da? Pues, mondotzila, bueltatxu bet, eta ber, gauza asko egiten dire, eta ez noan niamen erretzera, ez ebez. Baina, uste dut, behitu, pantaiak euskarazena adibidetxo bada, baina ETV-en zenbat pelikula, La noche de oso ondo dau, baina badaukagu euskaraz ikusten dauz pelikulak? Badaukagu Spider-Man euskaraz? Ez dakit, The Avengers, badaukagu hori? Ez dakit. Hombre, egon asko badauz, baina gero kontsumoa bera ez da bape, ez? Osa, badauz pelikulak euskaraz, baina gero gu geu, jende gitxi kontsumiten dau. Bitu, igual betikoa esaten noa, baina ez dakit, ni 81. urtean jaio nintzen. Gu joaten ginen ikastorara, eta egunero komentatzen genuen Son Gokuren harinako eguneko kapituloa. Egunero, tipo japoniar batzuk, ez dakit, egaz egiten, ostiaka, eta hurrengo egunean dano komentatzen. Seguru ez kauzela prest? Hori da, ez dakit, edozein politikok pentsaba aldebena, behitu, hori, oindala gitxi bai, ez dakit, politikoren batek esan eban, edo ETV-ko bururen batek. Arratzaldeak ETV baten ez dabe funtzionatzen. Da hori botaban, ze Euskaldunek ez dabe ikusten telebista euskeraz arratzaldetan. Heldu da bi basuek saioa eta kriston xerra lortzen dabiz. Ez dakit, nahikoa da flagelatzea eta uste dute proiektu potenteak kalidadezkoak egin behar dira eta jenteari kalidadea emoten dotzasunean bardin dotzo euskeraz egin gazteleraz. Jenteak kontsumitzen du kalidadea. Ba, igual esan da apurbet, ez? Erosotasunetik, hau egin dugu orain arte eta ber zelan urteten duen. Orduan, komentatu dozu gero eta hori podcastak badauzela euskeraz, programa bebai telebistan ipintzen holan, ez? Eguneratzen badugu apurbet gure egiteko modua, horrek uste dozu euki aldauela etorkizunera begire holan. Nik, adibidez, telebistarik ez dut kontsumitzen, osea, bapes. Baina, uste dut, zeozerrek indarra badekon momentu honetan da, gauza oso potenteak, gabiz berbaitzen Disney bat edo olako zeozer, Disney plataformak edo olako zeozer, Netflix bat,
Da bertako hori, edo gauza oso lokalak. Tartekoa ez dakit, edo oso lokalak. Orduan, lokala indartu, da uste dut ETB-en badabizela lokalari indarra emoten, eta horre ikusten dire emaitza batzuk. Nik uste falta dela bestea, kalidade saltoa, kanpoko pelikula edo serie horrek euskara ekartzea eta hori, eta eskaintzea. Da, horbe bai igual alda egon gazterian artean igual ez dela inbeste ikusten telebista, ez? Pantaiak bai, asko, baina gero telebista benetan ez dakit kontsumitzen dan. Nik esango neuk ezetz. Ondala urte desente, nik galdetzen otzon nire ikasle bati, mala 15 urte ikusten da. Zu ikusten duzu telebista? Da, kiba, bainat. Bapes, gu lagunek YouTube ikusten dugu. Da, klak inoztan. Orduan, telebista ondo, osea, jente nagusia adin batetik aurrera, pues, ondo goazen da holako guzek, oso ondo. Baina pentsatzen hasiko gara gure seme-alabak eta zer kontsumikotzeko. Bakit ez dela erraza, Osea, ez da erraza, nik ez dut esango hemen politikarintzako eta ez da erraza oine dana, bikoiztu beharra dana, ez. Baina uste dut badaudela bala batzuk erabili behar direnak eta horretan indarra egin behar dana. Hori esan dozune oin, akordanaz, Netflixen konture, hasi direla ez, hizkuntzen kuotak eta hori komentatzen. Uste dozu hori izan aldala, bide bat, hortik tiratu aldala euskaran presentzia handitzeko bai serietan edo olako beste bide alternatibo hietan? A ber, edo zein estatu, heltzen denean olako Netflix bat edo, esan dut, bai, oso ondo, baina bertoko produzioa ez da izen bat, izango da. Gu momentu honetan ez dekogu estaturik. Orduan, estatu espainiarra eta frantziarra dekogu. Orduan, geupe eskubidea dekogu geurea defendatzeko. Da orduan zelan negoziaketatan ibiliko dire Madrilekoagaz da, portzentaia bat da, galtzailearen hori dabe bai, baina hor egin beharko da indarra. Da bai, bide bat izan beharko da. Apurbet hau alde batera utzite, komentatu dugu podcasta, komentatu dugu zure webgunea bai, kanala. Horretaz danataz aparte badekozu beste webgune bat, teknologia pilulak eskaintzen dozu zena. Hori, nondik sortu zen hori edo ze planteamenduta, ze planteamenduk ikusu? Ni nahiko desastrenaz, Da orduen esan eban, ni teknoko irakaslenaz, momentu honetan beste arlo batean, hezkuntza nago, baina beste arlo batean, eta esan eban, dekotan material guztia ordenatu imar dut. Eta esan eban, drive-en uki beharrean, zeratik ez dut ipintzen txukun, webgune bat sortzen dut, eta nik institutoko irakaslea naz, edo nintzen, eta lehenengo DBH-etik, bigarren batxillerroa arte, esan eban, hartu neban, da gaika, pum, da hor libre izten dodaz, Creative Commonsen, nik sortzen dodazen materialak, edo nik beste leku batzatetik moldatu, euskaratu, eta bertan edonok berrerabiltzeko moduan, hori izan helburua. Da uste dozu olako materialak beharrezkoak direla, hau da, olako materialan lehen esan dugu YouTube euskeraz, da horrek materialak euskaraz zabaldu behar direla, behar hori ikusi dozu? Bai, behitu, lehen goizian egonaz irakasle batzukaz, da bestelako jendagaz, ezta? Eta esatozten irakasle batek. Eske, lehengoan egonitzen ez da inogaz, da materiala deko kristona, da ez du konpartitzen nahi du berana, da uste dut, hori ja alde batera utzi behar dela. Hau da, jakintza ja badago interneten. Jakintza badago. Eta uste dut, herri bezala pentsatu behar dugula. Jakintza badago hor kalean, gure ikasleek, jakintza hor badago, da guk espadago erakusten geure hizkuntzan, beste erdaretan irakurri beharko dagoela. Orduan, herri txiko bezala egin behar dugu, espabilatu. Gure jakintza guztia libre utzi behar dugu. Eta, badabiz, badabil, Eusko Jaurlaritza badabil horretan, badago plataforma bat, Amarrauna deitzen dena, eta da ustot hori da bidea. Orduan azkenean, apurtxubet laburtutez, enbiar duguna da, hor dauena, geupe eskaini. Zeo zer faltan botaten dozu? O niño be indartu behar dana edo... Nun dinozu, bane. Odeian. Odeian. Lotxa galdu, baina helduko da, lehengoan telefonotik berba egiten ibilnitzelez, zugaz, esaten otzun. Euskaldunak berandu heltzen gara, baina heltzen garen nien topera, heltzen gara edozetan.
Eta horra helduko gara, baina uste dute ez teko gule denpora askori galtzeko. Hau da, ondo pentsatu behar da, bai herritxik izen zein alderdi politiko, Eusko Jaurlaritzatik edo danankotik, listo bilbi gara. Eta zebestela beste batzuk tostada jango dozkue. Eta zer faltan jatzu eitzeko? Hau da, egin dozu hasi zinen bideoakaz, ez dakiz zer, hau teknologia, zer faltan jatzu eitzeko, holan, etorkizun labur epe ertain luzera. Dekote erantzun bet superluzie, baina ezin dotzut emon. Ez, Sorpresa. benetan. Ez, bai, hau indala denboratik dekote, eta denbora falta batik ezin duten, hau ez da misterio emoteko ez ebez. Uste dut esango banean, bluff bat izango zala, eta gure dut erreserbeu, denbora dekotenien badan urte bete barru egin, eta, baina, bueno, arlo honetan da. Ez padan betetzen, izango da, denbora falta da dekotelako. Bestela, denbora dekotenien, buru belarri sartuko naz, horra. Batek badaki, ez etxean dinot, kanpoan, eta, bueno, bai esko emonda dekoste, baina gure dote, holantzik. Bueno, zain geratuko gara orduen. A ber, aiegetan badan. Ez dakit nik beste galderarik, ez da ez dukurritzen. Ez dakit zeu zer bota gure dozun zer. Ez gustora gona zela, oso gustora gona zuga zane, bate materi okortemakon zeu zer galdetzeko, ez dago problemarik, hemen, gero zuta garreongo da, flipa. Bueno, por cierto, lengoan aita ginarrebak esaustan, berak ez daki euskeraz, da esaustan, Peñat, vas a ser el telonero de Zutagar. Eta esan hau, hostia, Tomás, ez da te lo apunto. Qué presión. Bai, qué presión. Bueno, pues hori, kriston nizunio hemen egotea gatik, eskerrik asko kaostikakoari, bai zuri bai, hemen hau antolatzea arren, badakit garai arraro hauetan olako gauzak antolatzea ez dela erreza, jenteagaz kontaktatzea eta nahiko rollo dara. Bai, bota. Kaixo, Jonuen naiz eta mexikarra naiz, euskaraz ikasten ari naiz. Orduan horregatik ez dut ulertzen denok. Porque entiendo que hablas un poquito como bueno, me lo han chivado. Bueno, no sé si lo has dicho porque no he pillado todo, pero quería preguntar si para alguien que está aprendiendo puede ver escuchar tu podcast o entiendo que tienes otra web de cositas que no supe de qué se trataba. Pero bueno, no, más que nada escuchar tu podcast, que me gustan los podcasts y no sé si en euskera sea capaz de entenderte o hay niveles. Sí, a ver, el podcast es de... Bueno, es que ricasco, por la pregunta. El podcast empieza al nivel A1, aunque hay gente que le ha parecido igual a ver, es el nivel A1 de Iru. O sea, bueno... Vamos, yo... Barkatu? Abi badekozu, nik uste dut gustora egon osaela podcasta entzuten. Gainera, o sea, además del podcast tienes toda la documentación en la web. Luego cuando baje te lo explico todo y te digo dónde entrar. Daukazu euskarasatorra.com, bai? Daukazu YouTubeen, iVooxen, Spotify, plataforma guztietan. Baina, bueno, bestela, gero hitz egingo dugu eta salduko dizut zelan. Vale? Mil esker. Beste nor, animatzen da galderarik egiten? Hortik. Lehen esan duzu Eusko Jaurlaritzaldeko plataforma bat, eta zein izena deko? Euskara ikasteko dinozu? Bai. Bai, Iru. Iru? Iru, da hizkuntzak ikasteko, eta euren artean dago Euskara. Nire podcasten azpian, saio guztietan dago esteka bat, ikasten deitzen da, bai. Dago esteka bat, bertan, esteka link bat, eta bertan klikatzen duzu, izena eman, das el nombre, y ya está. Osea, da doainik, ematen duzu DNI-a edo, eta doainik da, orduan, ez baduzu nahi entzun podcasta, ez dago arazorik, hori da Eusko Jaurlaritzarena. Ez nekien dugu. Bai, eta bueno, entzule askok egiten dutena da, badaukate pantailan Irurena, eta bitartean entzuten dute, nirea, eta badaude ariketak egiten, biak batera, entzuten, eta da tekstuarekin. Da orduan, entzumena ere, egiten dute horrela. Eta Twitchen esan duzu, bai dago 3000
pantalla edo. Bai, 3000 tweets, TZ-arekin, 3000 tweets, super interesante. Dira, egunero egoten da jendea, euskaraz bideo-jokoak edo elkarrizketak, benetan, osea, gainera euskara entzuteko oso gomendagarria. Euskal Herriko puntu desberdinetakoa daude, batzuk euskara batua erabiltzen dute, beste batzuk euskalkiak erabiltzen dituzte. Orduan, nik uste dut, era oso ona dela belarri egiteko, bai? Eta, bai, gomendagarria. Bestela, jaitsiko naiz eta esango dut esteka zein den, lasai egon. Bai. Bota. Zera, filmen inguruan eta bikoizketen inguruan, esan nahi nizu, seguro esagutzen duzula, baina uste du jende asko ez duela esagutzen. Euskal Encodings badagola, ez da publizitatea egitearren, baina nik uste du geure onurako oso aproposa dela, eta oso osasuntzua, ere, aldi berean. Bertan badauz pilo bat film, Amerikarrak, eta ez Amerikarrak, atzerritarrak, orokorrean, esateko, eta bai, kakotxoa artean ere modernoak, ez da, badau Marvel, DC Comics eta pilo bat, eta bikoizutak daude, puntazo bat da, horrelako gauzak ezagutzea, ez da. Eta euskaldunak diren lagunekin komentatzen, askotan gertatu zait, beraiek ez dela bat ere ohitutak, eta gainera oso txarto hartzen dute, entzumenaren inguruan horrelako filmak ikusten dituztenean, ez da. Oso kuriosoa da, zaipatu zu Dragoi Bola, oso ohitutak geunden Dragoi Bola ikusten, baita erdaldunak ere, oso kuriosoa zen hori, ze erdaldun askok, gure lagunak ziren erdaldun askok, Dragoi Bola ikusten zuten, beharrez, no tenian otra, eta hori puntazo bat zen. Eta hori nik uste dut gure hori, komikien eta superheroien inguruaren lorpenik handiena izan dela edo handienetariko bat. Eta badaude aukerak euskal filmak ikusteko, baina lagun askok, berriro ere lotzearren, esaten didate ez daudela ohitutak, ezta? Eta oso kuriosoa da, ohitutak gaude espainoles bikoiztutak dauden filmak ikusten, baina euskaraz ez. Eta zergaitik uste duzu hori gertatzen dela? Pasan astean ikusi genduen etxean familian The Grinch. Gabonetan gaude eta Euskal Encodingsera joan ginen eta alabarekin The Grinch ikusi genuen. Bai? Gero, beste gauza bat, adibidez, eskolatik pasatu zen tipo bat, eta esaten nuen, ostras, honen ahotsa ezagutzen dut. Ezagutzen dut tipo honen ahotsa. Joan nintzen beraren gana, eta esan nion, tio, nor zara zu, ezagutzen zaitut. Eta, nina, sebe, ez dakiz zer da. Ja, baina, zerena ezagutzen zaitut. Ez, ni bikoizketan egon naiz, eta, ja, baina, zer bikoiztu dozu, da, bai, ni Son Goku nintzen. Eta ni, mekago la puta. Osea, Son Gokurekin nago? Da, bai. Bueno, esan nuen, sebe, etorri ona, elkarrizketa bat egingo dizugu. Da, orduan hartu genituen, lehenengo talde bat geneukan, oine Euskara Batuera pasatu naz, ikusi duzu. Bueno, geneukan talde bat elkarrizketak egiteko, ez da, lehenengo eta bigarren DBH-koa, 12-13 urtekoa, eta elkarrizketatu zuten sebe atentzia, krak bat. Eta sebeke anekdota bat kontatu euskun. Eta zan, gazte gehienek ikusten neben hori, ez da, Dragoi Bola. Eta momentu batean, por cierto, gidoiak eta, uste dut, gidoiak edo Euskara maia, hori, Xabier Amuriza zegoen hori dena zuzentzen. Eta kuriosoa da, esaten zuen, etorri zan, irakasle bat, Amurriotik, etortzen ziren grabaketak eta ikusten, eta etorri zan talde bat, Amurriotik, eta irakasleak esan zuen, sebe, nire ikasleak, Amurrion, ika ari dira, zuek ika egiten dozuelako, Dragoi Bolan, Amurrion. Orduan, ez gaude ditutea? Bueno, gauzak ez dira naturalak per se. Hau da, gauzak ohitu egiten gara. Orduan, 40 urterekin, ja dekoguzen moduan, sartzen badagozkue, bai, ez dugu ikusi 40 urtean, ezer, da orain sartzen badagozkue enbudo batetik, kostatu zaigu. Baina uste dut, umetatik egin behar den gauza bada, eta Doraemon 40.000 aldiz, bai, ondo. Baina 12-15 urteko hoiei, emon barzaie, bai, euren hizkuntzan kalidadezko, da berriro ez dinote, kalidadezko produktua. Besterik? Bueno.
ba, oso ondo, Ane. amaitxu indogu, Ba, oso eskerrik ondo. asko, oso gustora. Zeuri. Eu, oso gustora gonaz. Espero dut eurepe bai. Ba, Mila esker.